Kaixo, IPDA ja amaitzen ari gara, helburuak eta ekintzak jarri ditugu, lan zailena egin dugu, eta orain ebaluaketa atala egin behar dugu. Ebaluaketa atalak helburuei begiratzen die. Orduan, kontuan eduki behar dugu, helburuen betetze maila aztertu behar dugu. Importantea izango da, deskriptorea noiz, epea, noiz jarri dugun. Hor, aztertu beharko dugulako, helburua bete dugun edo ez. Begiratu beharko diogu, adierazlei, guk jarri dugun helmuga hortara, iritsi garen edo ez. Oinarritzat hartuta helburuak, batez ere, ez ekintzak, ebaluatzerako orduan, helburuak bete diren aztertu behar dugu, joango gara, ebaluazio atalera. Kontuan eduki betetzean helburuak, hemen automatikoki agertzen zaizkigula. Hemen ebaluazio atalean dauzkagu lehen 3 atalak, noiz ebaluatu, nola ebaluatu eta nork ebaluatu orain bete behar ditugunak. IPDA egiterakoan eta aurkeztu aurretik. Gero, datak etortzen direnean, betetze maila jarri beharko dugu eta ez balitzake beteko helburua hobetzeko proposamenak. 2 atal hauek ondoren egitekoak dira. Orain, 3 hauek beteko ditugu. Noiz ebaluatu? Ebaluatu deskriptoretan jarri dugu epe bat, helburua noiz betetzea nahi dugun, eta epe hori kontuan eduki behar dugu, data hori. Epe motzeko helburua bada, bukaeran izan behar du ebaluazioa beti. Helburu hori epe luzekoa balin bada, tarteko ebaluaketa bat egin daiteke. Baina normalean jarri dugun, deskriptorean jarri dugun epe hori edo data hori erabiliko dugu ebaluazio data bezala, noiz ebaluatu. Nola ebaluatu? Zein tresna erabiliko dugun gu jakiteko helburua bete den edo ez. Adierazle horiek lortu diren edo ez. Izan daiteke checklist bat ere izan daiteke, adierazleak bete diren edo ez. Horregatik adierazleak izan behar dira beti oso neurgarri. Izan daiteke inkesta bat pasatzea, izan daiteke programazioetan begiratzea, ea ze portzentaietan bete den hobekuntza hori, tutoretza planan begiratzea, edo dokumentu bat egitea baldin bada, ziurtatzea gure dokumentu garrantzitsuen biltegian. Izan daitezke modu asko aztertzeko ea bete den edo ez. Tresna izan daiteke, esan dakoa. Eta nork ebaluatu? Izan behar da zehatza. Hau da, kargu konkretu bat edo izen abizenekin pertsona bat. Ezin dugu utzi orokortasunetan, ze jartzen badugu pertsonalizatuta, ardura gehiago hartzen du ebaluatzeko eta horren kargu egiteko. Kontuna eduki beharko da ere, nor jarri ditugun ekintzen antolatzaile. Beraz, horiek inplikatuta daudenez, baita ere edukiko dute zer esana ebaluazio horretan. Gero datak etortzen direnean, ez orain, jarri beharko dugu betetze maila. Betetze maila, gogoratu, jarri dugula, zehaztu dugula, adierazleen betetze maila, eta horri begiratuta ea lortu dugun edo ez. Jartzen badugu, erabilera handiagotzea software librean adibidez 120an, ikusi beharko dugu 120 hortara iritsi garen. Erdizka edo erdia jartzen badugu 150an, kontuan izan da gure helburua zela 120ra iristea. Hori zen helmuga. Eta ez badugu lortu,
hemen hobetzeko proposamenak jarri beharko genituzke. Aurrerantzean, jarraitzeko helburu horrekin, bete ez bada, zelan egingo dugun, hobetzeko lortu ahal izateko helburu hori. Emagun adibide hau. Helburua da enpresa teknologiko erraldoiekiko dugun menpekotasuna arintzen joatea. Autonomia digitala lortze aldera, software libreko aukerak gure jardueran txertatzen joanez. Hemen jarri dugu deskriptorean jarritako epemuga eta nola ebaluatuko dugu. Alde batetik ikastetxeko zenbat ordenadorek egunekoetan Linux edo gure kasuan Luberri sistema eragilea duten. Zenbati jarri diogu, portzentaia aterako genuke. Bestalde, irakasleei pasako genieke inkesta bat, eta horren bidez, orain arte Classroom dutenez, ikusiko genuke Moodle zenbatek erabiltzen duten. Eta horrela, neurtuko genuke zenbat txertatu den software librea. Eta ardurak, premia arduradunek sistema eragileena neurtuko luteke, eta IKT dinamizatzaileek egingo dutena da inkesta hori pasatu eta kontabilizatu. Eta horrela beste helburuekin berdintxu. Kasu batzutan, hemen bezala, ikusi beharko da, bai ala ez izango da, besterik gabe. Ikastetxean aurrera daramagun irakaskuntza digitala, baloratzeko eta gogoeta egiteko modu sistematiko bat aurkitzea. Hau da, epemuga eta hau besterik gabe zehaztu dugun eta aurrera ematen dugun era sistematiko hori. Ikasturte amaieran balorazioa egiten den, daramagun bide hori aztertzeko. Bai edo ez izango litzak. Eta IKT dinamizatzaileak egingo luke. Azken txanpa da, eta animo,